Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Zunbilara hurbildu da. Bertan, Bidane Madariagarekin elkartuko gara eta berak erakutsiko diogu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Adrian Klaber elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan Zunbilara hurbildu gara, bertan Bidane Madariagarekin elkartu gara, bertako herritara. Egunon, Bidane? Hola, egunon, epa. Konta iguzu, zertan zabiltzan momentu hauetan? Momentu hauetan ostalaritzen lanean nabil. Zunbirako bustito estatuan lanin nabil, baina hori lehenago gondu naiz bertzelekuetan lanin ere bai. Hasi nintzen Arantzako aterpean lanin, gero joan nintzen dantxarinera lan egitera, hor bitartean ikasten unlez akitun ere estudio eta joan nintzen Benito Menire Elizondora lanera, han egon nintzen denbora honiz, eta gero jatorri nintzen onata. Así que lanean beti. Orduan mugitua zara. Bai. Herriaren inguruko, herriko informazioarekin hasiko gara pixkat. Bai. Non dago kokatuta Zunbila? Zunbila Nafarroaren iparraldean kokatuta dagoen herri bat da. BOB-erekin bastante hurbiltasuna dauka, eta ondoan ditugun herria Doneztebe, daukiku ere bai Igantzi, Bera, Lesaka, gu tartean hor gaude. Bortziri, ez gara ez Bortziri, ez Malerreka, tartean dagoen herri bat gara. Independientea? Bai, hori erratente, pala sentitzen gara. Populazioa dagokionez, zenbat pertsona bizi zarete herrian? Berez, hemen, nola erraten da... Erroldatuak. Erroldatuak gauden direnak, 630 bat biztan izanen direnio, berez, puskaz gehiago bizi dira. 800 bat bederen bai bizi direla hemen. Eta huetatik gazteak zenbat izango ziren? Gazteak, ustez, 6 eta 12 urte bitarten, bai 80 bat egonen dire, eta gero 13 urtetik 39 urtera dola, bai 200 bat, bai, errex. Gazte barrastada bat, Bai. herrian sentitzen da bizia, badu herriak bizia? Asko. Eskerrikan badugun plaza handia juntatzeko, aurra inbeste horrendako eta hori, bai dela plaza giz polita, badago aur mugimendu asko eta oso polita da, bizia aurrak ematen dute, bizia orduan, bai ikusten dela mugimendu hori aurrekin. Bai. Haur eta gaztek, ikasteko zaukera dituzte hemen? Ikasteko hemen aurrak egiten dute, herrian bertan izaten da lehen hizkuntza. 2 eskol diferentetan, 6 eta... ez dakik nola dagoen diferentziatu, baina 2 eskola daude, 6 eta 12 urte bitarterako, eta gero hortikan joan barazate Doneztebera, edo Lekaroz, edo Berara joan barazate ikastera. Gu gehien bat, ni joan anez, Doneztebera joan anez ikastera. Orduan, eso egin barra duzu Donezteben, eta esotik aurrera batxillergoa ja Lekarozera, edo erranduten bezala Bortziri aldera. Eta orokorrean, zer hango zenuke, behin derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatuta, jendeak segitzen du batxillergoa egiten, erdi eta goi mailako ikasketak egitera? Hemen gehien bat ikusten dutena, erdi mailako zikloak dira, ni barne. Bai ikusten dutela adibidez, unibertsitatea edo batxillergoa egiteko adibidez, batxiller, joan behar zara, Lekarozera, hori fijo edo Bortzirira. Laborala berdina baduzu Elizondara joateko oportunidadia edo bertzenaz Bera aldera joateko, Bera Bortziri aldera joateko. Eta ja hor goiti, baduzu kontuan izan barra da, laboralean eta Bera alderan sotaka horri badela. Ez dela, nik adibidez, nire arlorako joan behar izan izen Iruñera ikastera, erdi mailako ziklo bat egitera. Hemen gehienez zertzen da automozion, informatika, holako gauzak orduan, hemen minimo batzuk daude. Hori ez talen bat zaizu konbentzitzen olak esa, joan barra zara Iruña aldera, Donosti aldera, edo hirietara joan barra zara. Gaila munduan, gazteek badute aukerarik bertan lan egiteko? Hemen lan egiteko baden aukera bakarra gehienetan gazteentzako, karnet gabe dauden gazteentzako, esperientza gabeko gazteentzako, bentetara joatea da. Ostalaritzen hemen lan edo lan txikigoak aurrak zaintzen, edo nizarrak ludoteka batean, udak, edo igerilekuan, edo horrela. Nio bestenaz, izaten den lan fijo bakarra, bentetara joatea da. Han badelako oportunitatea 6 urterekin lanen hasteko hori bai, esperientzia gabe zaudelako eta han bai badela ikasteko aukera hori, orduan hori, bai badela bentetan, bai badela lana. Hemen hurbilean ez, hemen batez ere ikasketa bukatu bara dituzulako, esperientzia zerbait izan berra duzulako, edo... Eta orokorrean, zela mota aurkitzen ditugu hemen eskualdean? Hemen ostalaritzan, bai,
Gero baduzu asko, taileretan lan egitea, automozioa badelako, hemen badago industria asko. Orduan bai da egia, fabriketan lan egiteko hartzen alduzula lana, taileretan lan egiteko, zer gehiago. Bai, hemen fabrika, industria. Kirol eta kultura arloan, Zunbilan zaukera ditugu. Hemen Zunbilan egiten dire herri kirol asko, dantza, euskal dantzak praktikatzen dire, eta hortikan hemen bertan Zunbilan ez, hemengo gazteek asko praktikatzen dute errugbia, pilota, futbola, batez ere hemengo gazte asko joaten dire Donezte bera, Donezteko futbol taldera, dantza egitera kirol hauek. Aisialdiari dagokionez, nola pasatzen duzu denbora librea gazteek? Hemen bi gauz badire, gazteak ez dutena karneta eta oso gazteak direna, eta gazteak badutena kotxe, karneta eta badutena independentzi hori. Orduan, ez dutena karneta gazte horiek, bai egoten dira herrin barna, erosi pipak patatak eta plazan edo asko ikusten da, jendea plazan, balonarekin, pilotarekin, lehenago praktikatzen ziren jokoiek egiten, eta oso polita da hori. Elkartzen dira adin ezberdineko gazte asko, karneta gabeko koinikan, eskorrak direna, ez dutena oinikan independentzia hori, eta gero bestea gu garena. Baduguna karneta, baduguna kotxea, baduguna gu gehien bat praktikatzen dugu aisialdi hori beste lekuetara baten. Egun pasa guazen ez dakit nora, guazen mendira, guazen playara, badugulako hori, nola raten da? Ohitura. Ohitura hori, bai. Eta elkartzeko egun normal batean, zen izaten da pixkat zuen ohitura? Zer egiten duzue? Aste tartez gehien bat izaten da WhatsAppetik geratu, klaro, lana egiten dugunez, geratzen gara ja azken orduan ostatuan zerbait hartzeko trago bat komentatzeko eguna edo planen bat egiteko lokesa, baina gehien bat izaten da aste tartez hori ostatuetan. Eta gero asteburuetan ja da gehiago aspiratzea, ez? Osea, ja libre dugula ez asteburuz batzuk gehienek edo goazen, ez dakit, playara goazen, ez dakit, nora eguna pasatzera Iruñera edo goazen boloetara mendik kanpo izaten da asteburuetan gehiago. Eta beste egun batean, zein izaten da plana? Eta nola beste egun batean, beti jateko denak prest gaude. Orduan, importantena da, afaretikan ja berotzen hastea, nola erraten den bezala. Gelditzen gara denak afaltzeko, eta afaltzeko jazten gara trago bat beti iruditzen da, kubataren bat, edo sagardoa, doi jazten dirotik eta gero, afaldu eta gero tripa ongi bete eta gero, joaten gara beste egitera. Nio beti, lehenbizko da, geratzen ongi afaltzeko. Ez gara galdu ziten, han geratuko, ez, denak elkarrekin afaldu eta gero beste egitera. Eta nola eta joaten zarete? Hemen alboko herritara, hemen ez dago iture Iruñeraino joateko dola ez, hemen da, ez dakit nongo bestak dire, harata. Hainbeste herri bat dire, dena da herriko bestetan aprobetxatzen. Orduan, eraten den bezala, orain hasten da denboraldia, orain da temporada alta. Eta herrian harremanak nola suertatzen dire? Necesidadeen gatikan azkenean, ustez dela hain gazte gutxi adin berdineko, joan behar zara adin gehiagoera edo gaztegokin erlazionatzera. Azkenean hori uste dut dela necesidadeen gatikan. Orduan, lagun kuadria berdinean, belaunaldi ezberdinetako jendeago dezake, ez? Lau, 5, 6, badire. Eta geografikoki bertze zelekutako edo herritako jendearekin harrematzen zarete bertakoak? Hemen oso grazioso da, hemen da, gu erlazionatzen gara baztango jendearekin, Malerreka baztan, Malerreka bortziri, bortziri baztan gutxi. Hori da graziosona, osea, gu gara... Mugan zabete ere bai, ez? Bai, gu bi aldetara joaten du, bortziretik baztanera joatea bidaia luzexioa da, orduan ikusten dela gutxigo, erlazio gutxigo. Tartean, taberna honiz daude, bortziri eta baztan artean, orain joaten dire, tarteko taberna horietara. Hori da. Orain, gazte mugimenduen inguruan pixketariko gara, hasteko gazteak elkartzen zarete? Bai, gazteak elkartzen gara. Ez dugu gazte txerikan edo gazte txerikan, ez dugu. Orduan, gure sede zentrala izaten da, ostatuetan gelditzea. Ostatua da sede zentrala. Elkartu bai, baina elkartasuna ere baduzue? Elkartasun asko, bai ikusten dut edozein aktibidade egin behar delikan edo bolondresa behar delikan lokesea, gazteak asko sartzen gara hemen. Edozein aktibidade behar delikan, adibidez, txosna montatzeko gazte belaunaldi ezberdinak etortzen gara txosna montatzera edo edozer aktibidade badenean, bolondresa behar da, egin behar delako, menditzuli bat eta no seke. Asko ikusten da hemen elkartasun hori. Eta badugu gazte mugimenduren bat edo herrian? Berez ez dago, ustez daudela, ez herrian berez, ustez dela Malerreka inguruan, generalean. Eta arlo sozialeko elkarteren bat? Hemen herrian, bai badokagula Antrotoki dela gazteen elkartea, berez gazte belaunaldi ezberdineko gazteen elkartea, badakagu Ulibeltza elkartea, soziadian dagola,
eta gero aparte badaukagu Apima, ayuntamiento ere bai, baina bueno, badago, a lo tonto bada. Eta hauen bitartez adibidez, ekitaldi edo antolatzen dituzu? Herriko bestak denen artean egiten da, edozein aktibidade orain dela gutxi izan du da MPS-ren kontra, Saraien kontra, horren inguruan egin dire benefiziko gauza asko, eta bai sartu dela asko, hori, Apima elkartea, eta gero beste gauza askoetako bai sartzen dela Antrotoki ere bai. Antrotoki batez ere ikusten du gehiago gazteerekiko gauzak. Edozein, herriko bestetan da egin behar da zerbait ere, ekartzen musika, gazteak hortan bai sartzen dira asko, eta horrelako gauza bai. Elkartzen zaretenean, ze hizkuntzetan solasten zarete? Hemen beti euskaraz. Bai degia etortzen bada norbait erdalduna dela, bai saiatzen gara erderaz egiten, inklusibidade hori izaten, baina saiatzen gara beti euskaraz egiten. Orain, kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat ingo dizkizut, alde batetik aldaketa klimatikoa eta ingurugiroaren inguruan, ikusten duzu badagola kontzientziazioa edo ardura puntu bat gazten artean? Hemen adibidez, badire iztari gazte haunitz. Orduan bai ikusten dela mendietara eta joaten direlikan izatzera bai saiatzen direla zaintzen asko ingurumena. Tiro botatzen dutenean, adibidez kartutxeko dena biltzea, postuak egiteko dena garbia edukitzea, dena beti bastante garbiak ikusten dut kaso horretan, bastante kontzientziatuak. Eta zuri pertsonalki zer iritzi duzu gai honen inguruan? Nik adibidez bai ikusten dela gaur egun gazteria abandonatzen dela bastante ingurumena. Lehenago bai ikusten dut, lehenago bai zaintzen zela asko belagiak edo gaur egiten du gaur egun dena makina bitartez. Orduan oso erresa da makina pasatzea belagitan, gero desbrozen lana horiek eskuz egin barra dire eta hori gaur egun ja alpertu gara aspektu horretan bai. Eta orain genero berdintasunan inguruan ariko gara, berdina, ze ikuspegi duzue gazteek gai honen inguruan? Hemen genero berdintasuna badela bai esango nuke. Hemen asko ikusten da ralia gustatzen zezkien jendeak, pilota, motoak, orduan bai ikusten dela neska eta mutila horretara. Badago rally ez dakit non, Urbasako igoera, neska eta mutilak raliak ikustera baten dire, gustatzen zaizkiolako. Moton ibiltzea, bai da egia badela gehiago mutiko neska bino, baina pixkanaka neskak sartzen ari den mundu horretan. Eta oso polita da. Zu pertsonalki zer iritzi duzu gai honen inguruan? Berdintasuna bai saiatzen egarela izaten, edozer gauzetan kontzientzia egarela izaten neska eta mutilak. Orain adibidez azkenko gauza berriena da herriko inauteriak direla eta egiten dire eskin. Eskin da baserriz joatea kantari eta eskean, ez? Eta lehenago izaten zen bakarrik mutilena. Orain berriz neska eta mutilek joaten dira. Aparte izaten zen atzo afare bat, adibidez, hori emakumena bakarrik, hori pixkanaka kentzen joan nahi dugu eta eskin bakarra izaten neska eta mutilena, denak batera. Zamaron bezala. Hoxe. Orain, elkarrizketarekin bukatzen joateko, eskatuko dizkizut erratea zure ustez, Zunbillako txokorik politenak zeintzu diren? Zunbilla berez, herri guztia da polita. Badu historia asko, Amerikarrak joan zirela hemendikan Zunbilla emigrante asko izan dira Ameriketan. Leku politak Zunbillako puenteko olgantea, Zunbillako arriz egindako zubia, Zunbillako kanpinatik bista asko oso polita badira, mendi leku polit oso asko badira, haunitz badira, barkatu, eta bai, hoxe. Trenbidea ere bai oso polita da, trenbidea lehenago tren txikito pasatzen zen, eta hemendikan joaten altzara Hendaiaraino lau-lauean paseatzen. Plan bikaina. Benetako bai. Egun seinalatuak, urtekoak, zeintzu dire? Herriko bestak, superimportante, inauteriak, herriko, horiek biek igual bai importantenetako bat. Ikusi dut jendea libre hartzen lanean herriko bestak heldu zirelako, osea... Zuretzat, unik politena zein da? Eske, da debate pixkot, osea, herriko bestak gehiago luzatzen dire, gehiago aktibidadea daino, inauteak dire hain politak, hain... Mozak eta intensoak. Hoxe, mozak eta intensoak, eske, biek dire polita, biek. Kanpoko bateri, zer errango zenioke Zunbillari buruz, kontu emateko zer duen espezial, zer xarma duen? Zunbillan zenbat emigrante joan diren Ameriketara, bere historioa, bere nondik heldu den Zunbilla eta bere esentzia. Adibidez, Ramon Latasa bat dugu aizkolari izan zen ere bai, Zunbillan jende interesgarri asko joan direla hemendikan Ameriketara eta beste lekuetara. Eta bere historioa, batez ere dokan historioa. Eta kanpoko lagun bateri, eguneko plan bat eskaini edo proposatu behar bat zenioke, zen izango zen?
Mendiak, hemengo paradisuak eta leku politak ikustea. Ni oainekan hemengoa naiz, eta oain harinez ikasten leku politak hemengo mendiak eta dena, bai. Edo kotxez, edo doinez, edo eraman mendietara, bai. Gero, otordu bat ere bai, baduzue lekuren bat? Hori bai, jateko beti egon behar da janaria pensamenduetan, jateko prez, bokadillo bat eramen, bai. Hori bai, importante. Eta orain, elkarriztarekin bukaera emateko, galdera motz batzuk egingo izkizut, zu horreki ezagutzeko. Bidane, bidaiatzea gustoko duzu? Bidaiatzea asko gustatzen zait. Ez dut bidaiatzen nahi izanen nuken beste, baina bidaiatzea asko gustatzen zait, bai. Eta non ibila zara adibidez? Abigen aldi batez ibila naiz, Belgikara joan naiz, eta gero beste Espainiaren inguruan ibili naiz. Nire ikuspuntua da lehenengo ongi ezagutu behar duela Euskal Herria eta Espainia, eta gero hortik ongi ezagutu eta gure herrialdea kanpora joan. Asko gustatzen zait, adibidez, zer esango nizuke, Urederra, ez nintzen inoiz egona, Xoroxingo, Erratzuko Xoroxingo, kaskada. Bai, hemengo leku politak dira, osea... Bai, honezetan joaten gara kanpora, ez? Bai, beti kanpora, italiara ez dakizet. Hemengo leku politak, hori gustatzen den, hemengo ongi ezagutzia, baina bai. Asko gina dut ere ba, Santiago Compostelako bide guztiak kostako, baina dena inun kotxez, lasai. Kotxez joan izen, Opel Zafira batean, lo egiten, dena ezan zen hola moi... Baina bai, esperientzia oso polita da. Cantabria, Asturias, den hori dena inuen, bai. Eta etorkizunean, bauzua lekuren bat gustatuko lizaizukena joatea? Niri beti deiu eta atentzioa Latinoamerikak. Badukan esentzia, badukan kultura dena. Latinoamerika oso handia da eta, bueno, kultura ezberdin asko badira. Beti Brasil, beti lekuaiek asko gustatzen dizkit. Horretarako ere bai asko agarratu behar da. Orduan hortan nago, ahorratzen pixkanaka. Lana egitea tokatzen da lehenagotik, ez? Bai, lana eta ahorratu eta disfrutatu, eske dena batera ezin da. Hori da. Hondartza edo mendia nahiago? Fusioa. Niri asko adibidez gustatzen zait joatea Gipuzkoara, Getari aldera, Itziar, niri fusio hori mendia eta itsasoarekin, asko lasaitzen dit, asko bake mental handia ematen dit. Hiria edo herria? Herria, dudarik gabe. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, ni egon izen Iruñan ikasten temporada bat eta bai ikusi nola hiriko bizi hori asko agobiatzen zitela. Hemen atetzen altzara txandalekin eta egun pasa plazan egon jarrita. Han dena da dirua, dena da agobi hori kotxe. Hemen, etortzen zara eta ostatore bateko kotxe aparkatzen duzu estatu parean. Ez dago aparkamenturiko motal. Iruñean behar duzu zuen azul, ordaindu, behar duzu bilatu lekua, ordu erdi bat egoten altzara errex aparkatzeko, hemen ez. Hemen erraten den bezala, llegar besar el santo. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Mira, nire asko lasaitzen duten leku bat da Gorramendiko mendia. Paseatzera asko joan naiz bakarrik horrata, Amaiurko gaztelua edo ermita edo gaztelu den hori bai asko gustatzen zait ere bai, jarrita horregon eta pista guztiak ikustea. Hemen hurbilan daukagun 5 orratz asko gustatzen zait. Bai, mendin lasaitasun, bakardade lasaitasun hori asko gustatzen zait. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Lasaitasun mentala edo mentalki ongi egotea. Mendian ere egotea... Mendian egotea hori da, mendian egotea. Zure buruakin lasai ongi baldin bat zaude, neustetzea horrekin... Eta harremanak izatera, gu berez gizakiak, persona harremanetan egon bargaren gizakiak gara, orduan, bai, relazio onak izatea jendearekin. Irakurtzeko liburu bat? Amoderen Gazi Gozoak, ontxe bertan ez oroitzen horrena den, jo badak, eta eson ikasi nun, eson irakurri nuen liburu bat, eta asko markatu zitena. Amoderen Gazi Gozoak. Filme bat? Bajo Zero, hori bai Paul Walkerrena, da pelikula bat, sin más, nire asko gustatu ziten, animaliak asko gustatzen zizkit, eta fusio hori eta badun historia eta dena asko gustatu ziten, bai. Zaletasunak? Eske, mira, ez gustatzen deportia. Nada, naiz deporte zer una patata. Nire zaletasuna naizela persona ireki bat, eta beti bautena ilusiori gehiago aspiratzera, eta bai, bizian zerbait egitera. 2 egun bizitu behar gara, eta bai, zaletasun hori egin behar dugu lokurak, egin behar dugu bizitu momentua, bai. Eta horrela, xaloa etortzea elkarrizta egitera, ez? Hola, suertatuz eta zergatik anez. Bueno, Bidane, mi esker hau nintzen gaurkoan zure herriko bateak iregitzagatik. Ongi etorrek zaretan, ez zulekan etorri. Eta erkizegi, egon gara. Eskerrik asko. Aio. Aio.
Egunon, Adrian, zer moduz? Eso, ondo. Bueno, elkarrezketarekin hasi baino lehen, gustatuko litzaidake pixka bat zuk zure burua aurkeztea. Vale, ni Adrian Klaber naiz, Altsasukoa, eta bueno, ingenieritza industriala ikasi nuen Nafarroako Unibertsitate Publikoan, han TFG egin nuen, gero jarraian masterra egin nuen baita erean, materiales eta fabrikazion, masterra, eta orain bertan nago lanean ikerlari bezala eta doktoretza egiten ari dut ere. Eta, bueno, hori da pixka bat nire nik egin dudana. Dena unibertsitatean, praktikak ezik eta han jarraitzen dut. Aurrerago zure TFG-aren inguruan ere galdetuko dizut, baina lehenengo jakin nahiko nuke zu korresponsalesuna programan parte hartu duzu eta gustatuko litzaidake pixka bat, bueno, laburki azaltzea zertan datzan programa hau eta baita zuk nola parte hartu duzu horretan. Vale, programa honetan, bueno, proposatu ziguten unibertsitateko kultura arlotik edo ez dakit oso ondo nola den, justo, baina, bueno, bidali ziguten korreo bat, parte hartu nahi genuen programa batean, zela institutotara joateko, pixka eta saltzeko gure esperientzia unibertsitatean, eta hola. Ideia bada azaltzea gaztei, pixkat guk ze esperientzia izan dugun unibertsitatean, eta zer egin genuen gure TFG, TFM-etan, eta hola. Eta, bueno, ni parte hartu dut bakarrik instituto bakar batean, ze, bueno, nik euskara oso gutxi gaudenez, euskara ez genekienak, guri egokitu zitzaizkigun euskarazko institutoak. Eta azkenean bakarrik egin genuen San Fermin ikastolan, egin bar genuen ere Altsasun adibidez, baina azkenean ezin izan genuen. Eta, bueno, guk egiten genuena zen institutora joan, eta kontatzen genuen, bueno, 3 taldetan, eta kontatzen genuen gure esperientzia unibertsitatean, zergatik aukeratu genuen ikasi genuena, nola joan zaigu unibertsitatean, zer nolako esperientziak bizi ditugun, eta gero pixkat sakontzen genuen gure lanetan, TFG-a, TFM-a edo dena delakoak. Eta zu proposatu zizutenean zergatik erabaki zenuen baietz esatea? Niri beti gustatu zait, bueno, ikerlaria naiz, izan dudan bezala, eta horretaz aparte baita ere divulgazioa gustatzen zait pilo bat. Orduan iruditu zitzaidan oso ideia polita, pixkat divulgatzeko egiten duguna, gainera gazteekin, askotan duda asko dituzula garai hortan, eta orduan pixkat gure jakintza edo gure esperientzia eskaintzea haiei, ideia polita iruditu zitzaidan. Eta nola baloratuko zenuke esperientzia? Asko gustatu zitzaidan. Esan da, nik espero nuen izango zela guk ara joan, prestatu genuena esan, eta listo, ez zirela ez galderarik ez ere egongo, eta kontrakoa, izan dituen galdera pilo bat, nik uste dut pozik egon zirela baita ere haiek, egon nintzen beste 2 neskekin, euskaldunok 3, eta gainera 3 arlo ezberdinekoak, ez? Beste neska bat, bazen ekonomista, eta gero han bazen, uste dut, ez dakit aurre hezkuntzan edo lan egiten du. Eta orduan, baita ere polita izan zen, ze haiei entzutea, esperientzia oso ezberdinak dira guztiak, guztiok hasi dugu unibertsitatean, baina oso ezberdina da, orduan. Nik nire eskaintzeaz gain, haien ari entzuteko aukera izan nuen, eta baita ere ikasten duzu, ez? Dirudi bazela bakarrik zurea esatera, baina ez. Eta ikasleetaz ere. Haien galderekin, eta hola, askotan espero dituzun galderak, oso ondo, esan da. Zure esperientzian oinarrituta esango zenuke horrelako proiektuak beharrezkoak direla? Nik uste baietz. Ze gainera, halako garaietan ez, bazaudenean nago baziren lehenengo batxilergokoak eta 4. mailakoak uste zirela. Eta karo, garraiotan, aukeratu behar duzula, zer ikasi, zer ez daukazu ideiari, daude milaka gauza. Badaude halako guia eta informazioa hortik interneten, baina zaila da horrekin, ez? Benetan zen nahi duzun jakitea. Duan, izatea hor, duela gutxi ikasi duen jendea, bere aholkua emateko eta hola nik uste dut oso baliagarria dela.
Eta orain bai gustatuko litzaidake kontatzea zuk oso TFG berezia egin zenuen, kontatzea zerren ingurukoa izan zen. Bai, ni, izan nuen aukera oso polita, nire TFG egiteko, eta egin genuen izan zen, Iruñeko udaletxeko erloju zaharra, berregin ez, konpondu, pixkat txukundu, eta orain badago erloju hori planetarioan. Badago, martxan jarri daiteke, ez dago martxan zekaro. Egun osoa bestela hor zaratarekin, izango litzateke pixkat serioso haientzat, baina badago berrituta eta martxan dago. Eta baita ere egin genuen ordenagailua bitartez, 3D berrere egitea ere, eta oso polita izan zen ere, gainera egin nuen lan aula de la esperientziako pertsonekin, badira jubilatuak daudenak, eta baina sartu nahi dira proiektuetan eta hola. Eta ongien urte batez, gutxi gora bera lanean, dena berritzen eta hola, eta hori oso interesgarria. Eta ere, erlojui buruzko historiari buruz pilo bat ikasten duzu, Iruñako udaletxeko eta eraikini buruz ere. Eta aurrerago ere TFMA egin zenuen, masterra mailerako lana, eta horretan zer egin zenuen? Honetan ja guztiz arloz aldatu nuen, eta ja hor materialetan ja zentratu nintzen, badela orain nire lan esparrua, eta hor ja egin genuena izan da estaldura ezberdinak, material ezberdinekin, pixkat hobetzeko haien propietateak. Eta oso emaitza honak lortu genituen, eta lortu genuen publikatzea, eta oso interesgarria izan zen. Ja, teknikoagoa, ez? Azkenean, bazen aldaketa bat, lehenengoan sartu genuela ere historia asko, eta beste kutsu bat zuen, ez? Eta hori izan da guztiz teknikoa, eta publikazioari begira zentratua. Eta orain ja, bai amaitzeko orain ikerlari lanetan ibiltzen zara umunan, zertan datza orain zure lana? Orain gehien bat laborategian nago, egiten ditugu froga pilo bat, ni gehien bat egiten duguna da estalduta dauden probetak ensaiatu, karakterizatu, eta bilatzen dugu haien propietateak hobetzea edo eraldatzea, bilatzen dugunaren arabera. Eta gehien bat horretan, hori gero publikatzea, eta alduan nenean ere pixka divulgazioa eta hola ere gustatzen zaidala. Adrian, mi esker gurekin hitz egiteagatik, ezakit zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken. Ez mi esker zuei, aukera hau emateagatik, eta laguntzagatik zabaltzen egiten ditugun lanak, Euskaldunon ikerlari ere halako aukerak emateagatik gure esperientziak eta egiten duguna azaltzeko, ez? Telebista batean, eta hori, mi esker, eta hori da guztia. Eskerrik asko zure esperientzia partekatzeagatik. Bai. Ondo segi, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.